Mondragon Unibertsitatea eta Telefonika elkarlanean dabiltza produktuaren diseinuarekin eta erabiltzailearen esperientziarekin lotutako ikerkuntzan. Arrasaten antolatu den jardunaldian, Telefonikako diseinu elkarteen Espainiako sareko eta EMEUko ordezkariak hartu dute parte. El diseño es cómo las personas vivimos, es cómo utilizamos las cosas, qué necesidades tenemos. El diseño nos ayuda a resolver nuestro día a día. Produktu, zerbitzu edo orokorrean gure eguneroko bizitzan, gure esperientziak hobetzen dauen elementua dala diseinua. Telefonikako ordezkariek diseinatzaile baten eguneroko jardunari buruz hitz egiteaz gain diseinu eta erabiltzailearen esperientziaren arloan dituzten beharrak aurkeztu zituzten. Nik ikasi nuen ingenieritza teknikoa, orain dela ja 11 urte, eta gero bai izan nuen aukera joateko Holandara eta han garatzeko nire ikasketak. Han Holandan ikasi nuenean produktuekin egiten genuen interakzioa, Telefonikan egiten ditugun aplikazioekin, nik interaktuatzen dut, aukeratzen dut ze pelikula edo ze kontsumitu nahi dudan, eta hortik nik bideo bat jasotzen dut orduan. Esperientzia horren hori da azkenean nik diseinatzen dudana. Telefónica lo que está haciendo ahora es apostar por el día a día de las personas, buscar productos, servicios, cosas que les ayuden a resolver sus necesidades, y el diseño tiene que estar ahí, es una parte fundamental de la definición de un producto. Bestalde, zenbait euskal diseinatzailek hartu zuten parte, eta diseinuari eta honen etorkizunari buruz hitz egin zuten. Autonomo bezala lan iterakoan, edo diseinu estudio txiki baten lan iterakoan, nolabait frente asko daukazuz beti aurrean. Enpresa konkretu batera pasatzen hori nire sentsazioa izan da murriztu egiten dela, ez? Grabitate zentrua bakarra da eta hor garatu behar dozu zure lana. Diseinu berritzaileetan oinarritzen diren produktuak aurkeztu zituzten ikasleek, erabiltzailearen eta gaur egungo gizartearen beharrei zuzendutakoak. 2020 begira, diseinatzailea zelan izango litzake aszensoreko panela. Umien segurtasuna bermatzeko produktu bat sortu behar genula. Pulsera izango zen, pulsera normal bat, umeak gainean eruango lukena, eta umia, radio ontatik irten ez gero, gurasoek notifikazioa jasoko luket, esaten zure semia, 15 metro hauetatik irten da, beraz, junbila. Gure proiektuetan jardin komestibile bat, azkenen balkoian zu kultibatzeko zure landarak eola, eta gero zu jateko hortik. Personalizatzia, berai adaptatzia, eta eskaintza diferentia eta sinpliagoa izatea. Pultsera hau jarriz gero, gurasoak segurtasuna handiago badaka umiai askatasuna handiago bat emoteko. Genian jende gaztia ekologiak kontzientziatzia pixkat eta beren gauza landatzia. He visto unos proyectos muy complejos y muy avanzados. De hecho, yo al salir he preguntado a varios de ellos, ¿pero lo habéis lanzado? ¿Se está comercializando ya? Porque he visto productos muy terminados, muy cerrados.